Egunon guztioi eta eskerrik asko etortzeagatik. Nerekin daude beste batzuetan bezala Irune Jarza Ogasuneko zuzendaria eta Yolanda Domínguez gestioko zuzendari ordea. Eta gaurko agerraldiaren esedea beste urte batzuetan bezala garai honetan egiten duguna, 2025ko errenta eta ondarearen kanpainen emaitzen berri ematea da. Aurtengo errenta kanpaina aurreko izitakoaren arabera junda, badakigu urte berezia zala, baino aurreko izitakoaren arabera junda, eta beste urte batez kanpainaren balorazio positiboa egiten dugu. Guztira, 434.000 eta 430.000 aitorpen jaso ditugu, iaz baino 10.980 aitorpen gehiago. Gero Irune Jarzak Ogasun zuzendariak datu gehiago emango ditu. Baina, jasotako emaitzek, zalantzari gabe, Gipuzkoako ehun ekonomikoaren 2025ko erritmo ona islatzen dute. Besteak beste, barne produktu gordinak 2,3ko hazkundea izan zuen 2025ean, eta 4,9ko langabezi tasa izan genuen. Eta baita ere, baloreen merkatuaren bilakaera ona izan zen, eta horrek zuzenean eragindu aurkeztutako aitorpenen emaitzan. Bukaeran aipatuko duan moduan, aurreko urtean onartutako erreforma fiskalak ere bere eragina izan du bai aitorpenen zenbakian eta baita emaitzetan ere. Hau guztia esan da, aurtengo errenta kanpainaren zifra nagusiak emango ditut. Aurten, Gipuzkoako Foru Ogasunak 26 milioiko emaitza positiboa izango du zergadunarekiko, gure aurreikuspenak gaindituz. Hor ikusten da zuen moduan, itzultzera izandako aurkezpen kantitateak 421 milioi eurokoa izan da eta ordaintzera 385 milioi euro. Horrela guztira ia 36 milioi euroko emaitza izan dugu. Ondarea eta fortuna handien aldi baterako zergari dagokionez, bi kasuetan Foru Ogasunak bildutako zenbatekoak gora egin du ekitaldi honetan ere. Guztira, Foru Ogasunak 96,3 milioi euro bildu ditu. Iaz baino 12,5 milioi euro gehiago bildu dira. Ondarearen hazkundea batez ere, balore igigarrien gorakadak eragindu. Eta horrik, aldi berean 2025ean, finantza merkatuek oroar izan duten bilakaera positiboa islatzen du. Hitza pasatuko diot Irune Jarzari, Ogasun zuzendariari, kanpainaren inguruko xehetasun gehiago eman ahal izateko. Eskerrik asko Itziar. Itziarrek esan duen bezala, orain sartuko gea modalitate datu guztiak aztertzera. Aitorpen kopurua dagokionez, Itziarrek aipatu duen bezala, 424.000 eta 430.000 aitorpen aurkeztu dira, pasaden urtean, baina 10.980 aitorpen gehiago. Urtero hobetzen dugu kopuru hau, eta hau da azkenengo 6 urtetan izan dugun kopuru altuena. Modalitatearen arabea, kasu guztietan nabaritu dugu gorakada aurkezpen kopuruari dagokionez. Horrela, interneten bidez egindako aitorpenak 116.871 izan dira, iaz baino 6.123 gehiago. Aurrez aurre egindako aitorpenak berriz izan dira 79.575, aurreko urtean baino 1.830 gehiago. Eta autolikidazio proposamenei dagokionez, 237.654 aitorpen aurkeztu dira, iaz baino 3.027 gehiago. Emaitzaren araberak, Itziarrek aurreratu ditu kopuru batzuk, baina esan dezakegu 303.874 aitorpen itzultzera izan direla, guztien 130%, eta guztira 421 milioi euro itzuli dituela Ogasunak. Bataz beste, zergadun bakoitzari 1.385 euro itzuli dizkiegu. Gainerako 130.216 aitorpenak Ogasunari ordaintzera izan dira. 385 milioi guztira. Aitorpen guztien 130% izan dira. Bataz beste, 3.034 euro ordaindu dizkiete zergadun hauek Ogasunari. Aurreko urtean egin genuen kanpainarekin alderatuta,
Itzultzeko aitorpenen kopurua nabarmen igo da, eta zehazki 29 milioi euro gehiago eman ditugu. Ordaintzeko aitorpen kopuruari dagokionez ere, esan dezakegu igo egin dela, eta iazko datuekin alderatuz, 62,7 milioi euro gehiago sartu direla ogasunean. Errenta kanpainari dagokionez, gaurkoan aipamen berezi bat egin nahiko nuke bete beharra betetzeko jarri diren errestasunen inguruan. Foru ogasunak errestasun berezia jarri ditu zergadunen eskura, apirilean komentatu genuen bezala, bere errenta aitorpena modu erraz eta erosoenean egin dezaten urte berezi honetan. Alde batetik, erreforma fiskala aplikatzeko irizpideak zergadun interesdun guztien eskura jarri genituen web orrian eta zergabidea plataforman, eta bestalde, errenta aitorpena egiteko prozesua ahalik eta gehien simplifikatzen saiatu ginen. Horrela, zergadunak Gipuzkoako egoitza elektronikoan sartzerakoan 3 aukera izan zituen. Lehenik, autolikidazio proposamenak aldaketarik gabe onartu ahal izan ditu. Bigarrenik, autolikidazio proposamenak aldaketekin onartu ahal izan dituzte, gehienez 6 aldaketa eginez, ondoko gai hauetan, etxebizitzen eta lokalen errentamenduengatik diru sarrerak, dohaintzengatik kenkaria, kota sindikalagatik kenkaria, etxebizitza alokatzeagatik kenkaria, errentatzaileen birgaitze babestuagatik kenkaria, eta begaetara edo EPSV-tara egiten diren ekarpenengatik kenkaria. Eta hirugarrenik, eta hausan urte hontan berrikuntza bezala jarri deguna, nahi izenez gero interneten bidez egiteko zergabidea plataforman bere proposamena deskargatu eta edozein kontzeptu aldatu ahal izan dute. Azken hau egiteko, eta hau da bereziki berrikuntza, bakarrik nan zenbakia eta proposamenean jasotzen zuten kodea erabiltzeko aukera zuten, inongo autentifikazio gehigarririk gabe. Aurten, 2.359 pertsonek deskargatu dute zergabidean beraien proposamena eta edozein aldaketa egin diote. Eta bestalde, gogoratuko duzue, lehengo urtean jarri genuela ere Errenta Plus aplikazioa martxan. Eta datu bat ematearren, 7.354 pertsonek onartu dute jasotako proposamena aplikazio honetatik. Hemendik, zorionak eman nahi dizkiet bai ogasuneko lantaldeari eta baita izfeko lankidei berrikuntza hauek martxan jarri ahal izateko egindako lanagatik. Gure aldetik aurrera begira ere, zergadunek ogasunarekin egiteko dituzten tramiteak errazteko eta eskuragarriago egiteko asmoarekin lanean jarraituko dugu. Gure kudeaketa modernizatu eta gure herritarren beharrizanetara moldatzeko asmoz. Errenta kanpaina alde batera utzita, orain sartuko gea ondarearen gaineko zerga eta fortuna handien aldi baterako zergen emaitzak aztertzera. Bi zerga hauen emaitzak, aspaldiko urtetan baino emaitza hobeagoa izan da. Guztira, 96,3 milioi euro bildu ditugu, eta aurreko urteko kanpainaren emaitza 12,5 milioi eurotan hobetu da. Aitorpen kopuruak igo egin dira, iaz 9.669 aitorpen izan genituen, eta aurten aldiz 10.613 aitorpen. Hau da, 9.654 aitorpen gehiago. Bataz besteko aitortzaile bakoitzaren ordainketari dagokionez, aurtengo kanpainan kopurua igo eginda ere. Horrela, bataz beste aitortzaile bakoitzak aurten 9.035 euro ordaindu ditu. Aitorpen kopuruak igo dira eta baita ere bataz beste ordaindu dutena zergadunek. Datu hauen arabera, ondoriozta genezake zerga hauek finkatuta daudela Gipuzkoan eta azken hamarkadako urtez urteko joera positiboa dela. Eta orain hitza pasako diot Yolanda Dominguezi, berak zerbitzu kartaren berri emango duelarik. Eskerrik asko. Diputatuak aurreatu duen bezala, normaltasuna izan da aurtengo kanpainaren ezaugarri nagusia, eta hau berri pozgarria da guretzat. Berriro ere taldearen ikuspegitik emaitza oso ona izan dela nabarmendu behar dugu,
eta datuek horrela adierazten dute. 62.164 telefono dei jaso ditugu kanpainan zehar, inoizko zifrarik altuena izan da, eta hauetatik 378 bakarrik galdu dira, hau da dei guztien 0,52. Bidali genituen 285.852 autolikidazio proposamenetatik 80,3 onartu dira, eta itzulketak egiterako garaian bizkorrere ibili gea. Mekanizatuan 1,27 egun, proposamenak 1,54 egun, eta interneten bidez aurkeztutakoei dagokienez 188,3 10 egun azpitik itzuli egin dira. Beraz, beste behin ere, zorionak lantalde guztiari, eta eskerrik asko egin duten lanagatik, eta hain zuzen, zergadunek kanpaina 10-etatik 8,85 baloratu dute gure lana. Eta eskerrik asko baita ere herritarrei kanpainan guztian zehar erakutzen duten jarrera onagatik. Izteko aurtengo erreforma kanpainaren berezitasun nagusia izan da, lehen aldiz esaten genuen moduan, PFZ-an iaz onartutako erreforma fiskalaren neurriak aplikatzen zirela. Oraindik, behin-behineko datuak ditugu bakarrik, astebete bakarrik pasatu da, kanpaina bukatu zala, eta datu asko ditugu aztertzeko eta zenbatzeko, baina, zenbat datu aurreratuko ditugu oraingo honetan. Urrengo egunetan ere sakonduko dugu datuetan, eta, espero dugu urrengo egunetan ere datu gehiago eman ahal izatea. Onartutako neurriak Gipuzkoako zergadunen 80%ari mesede egin zien, izan ere, dakigun moduan, erreforma fiskalean onartutako eta PFZ-an eragiten duten neurriak etxebizitza, konziliazioa, zainketak, gizarte aurreikuspena edo transizio ekologikoarekin loturiko neurriak izan ziren, eta baita behar espezifikoak dituzten familia eta kolektiboei zuzendutako neurriak. Gazteei bereziki. Kasu honetan, neurri asko 36 urteko gazteei zuzendutakoak izan ziren, eta zentzu honetan kolektibo hori izan da aurtengo errenta kanpainako onuradun nagusienetako bat. Beste datu batzuek baditugu edo edukiko ditugu zehatzagoak, baino datu bat ematearren eta 2025ko errenta kanpainan etxe bizitzarekin erlazionatutako zeuden hobariak aprobetxatu dituzte 26.000 gaztek. Horretatik 24,5 milioi euro aplikatu ahal izan dituzte gazte hauek 2025ko errenta kanpainan. Eta dakizuenez, hobari horiek datozen urteetara bideratu ditzakenez ere, 2026ra pasatuko dira beste 28 milioi euro. Etxe bizitzari dagokionez adibidez, eta kasu honetan gazteak ez direnak gehi gazteak hartuta kontuan, jatkiteko, 80.000 onuradun izan dira etxe bizitzarekin erlazionatutako hobarietan. Bai alkilerra edo bai erosketetan binkulatutako hobarietan. Horietanak 58 milioi euroko hobariak edo kantitateak kopuruak izan dira aplikatu ahal izan dituztenak zergadun hauek. Eta azkenik, esaten nuen moduan, badatu zehaz batzuk ditugu oraingoz, baino BGAEak edo EPSV-en inguruan, kenkari berezi batzuk ezarri ziren 2025etik aurrera, eta 100.000 onuradun baino gehiago aplikatu ahal izan dituzte kenkari berri hauek, eta 11 milioi euroko inpaktu fiskala izan duena. Kanpaina honen arrakasta, Gipuzkoaren arrakasta da, zalantzari gabe, eta, labur bilduz, esan dezakegu errenta kanpaina berezia zen, baina normaltasun osoz joan da. Aurten iaz baino 10.980 aitorpen gehiago jaso ditugu. Aurtengo errenta kanpainaren emaitza 25,9 milioi eurokoa izan da zergadunarekiko, besteak beste ekonomiaren bilakaera positiboa eta soldaten 6,7ko igoera dela eta. Aurten gainera, 2025ean onartutako erreforma fiskalak izandako inpaktua neurtuko dugu, eta azpimarratzekoa da, lehen datuen arabera,
etxe bizitza politikatan izan duen inpaktua 58 milioi eurokoa izan dela. Zehazki, gazteetan inpaktu hau 24,5 milioi eurokoa izan da, eta BEGA edo EPSV-tan 11 milioi eurokoa. Bere osotasunean, erreformak 100 milioi euroko inpaktua izan du errenta kanpaina honetan bakarrik. Eta datu hauek, errenta kanpainako datu orokorren bilakaera baieztatu bakarrik egiten dute. Erreformaren inpaktuaz haratago, emaitzak hobetu egin direlako bere osotasunean. Bukatzeko, horretik ere esan da moduan, baina eskerrak eman nahi dizkiegu zergadun guztiei, beste urte batez egindako ekarpenagatik, gure kalitatezko zerbitzu publikoak eta lurraldearen kohesioa edo eta ongizate integrala bermatzen jarraitzen laguntzen dutelako, baita nire eskerrak berriro ere ez, 2025ko errenta kanpainan arrakastaz bermatzea arduratu diren profesionalei, etxeko profesionalei eta izfeko profesionalei. Esaten genuen bezala kanpaina berezia zen eta bikainarekin ere ez gainditu da urten. Este año la campaña de renta era una campaña de renta especial, la primera tras la reforma, y la campaña de renta ha ido de acuerdo a lo previsto, ¿no? Es decir, ha ido de acuerdo a lo que habíamos previsto, teniendo en cuenta que era una campaña especial. Todo ha ido bien y la valoración que hacemos es una valoración muy positiva de la campaña. Hemos recibido un total de 434.090 declaraciones, 10.980 declaraciones más que el año pasado. Los resultados recibidos son un reflejo de la evaluación positiva de la economía en 2025. Entre otras cuestiones, en 2025 tuvimos una tasa del paro del 4,9%, que ha influido también directamente en el número de declaraciones presentadas y en el resultado. Cabe destacar, además, que la campaña de este año recoge el impacto de la reforma fiscal aprobada el año pasado y que el conjunto de estas medidas ha generado un saldo fiscal a favor de los contribuyentes guipuzcoanos de 100 millones de euros en esta campaña, lo cual no hace más que confirmar los buenos datos generales de la propia campaña de renta. Por avanzar unos datos de la reforma, 58 millones de euros han ido destinados a políticas de vivienda, con 80.000 contribuyentes beneficiados, de los cuales 24 millones de euros han sido para menores de 36, con más de 26.000 contribuyentes. Y más de 100.000 contribuyentes se han beneficiado de los incentivos fiscales para las EPSVs, con 11 millones de impacto positivo a favor de los contribuyentes. En este punto siempre decimos que la fiscalidad es una herramienta única que tenemos las y los guipuzcoanos a fin de avanzar en garantizar la cohesión social y el bienestar integral de la ciudadanía. Y en este sentido, desde la Diputación Foral de Guipúzcoa, al igual que hemos hecho hasta la fecha, vamos a continuar trabajando a fin de proteger a nuestra ciudadanía cuando sea necesario y utilizar nuestra fiscalidad para responder a los retos que se nos presentan como sociedad. Para terminar, como ya decía en euskera, quiero dar las gracias a todas y todos los contribuyentes por su aportación. Un año más permitirán continuar garantizando los servicios públicos de calidad, sin duda. Y gracias también a todo el equipo de profesionales que han trabajado garantizando el éxito de esta campaña de renta del 2025, que era especialmente especial. Eskerrik asko, eta edozein zalantzari baduzue. Sí, con respecto a la reforma fiscal, este año en la campaña de la renta ha habido cierta polémica con las familias de padres separados porque no tenían la posibilidad de la deducción por declaración conjunta. No sé si se plantean cambios en este sentido o un poco que tiene que responder a este malestar de este colectivo. Gracias. Sí, con la reforma con la reforma fiscal que se aprobó en el año 2025, pues se ahondó en la tributación individual de las personas y se estableció que únicamente aquellas personas que tuvieran una dependencia económica exclusiva podrían realizar la declaración conjunta con los hijos e hijas que tengan. En este sentido, hemos visto que había una serie de ajustes que tendríamos que hacer en cuanto a la prueba y en cuanto a qué es la dependencia económica exclusiva
Y bueno, pues ya se anunció hace unas semanas, pero lo que sí haremos es realizar esos ajustes, ¿no? Pues ya, bueno, pues en los próximos meses. Pero en realidad la idea es seguir manteniendo que las declaraciones individuales y que la dependencia económica exclusiva es la que permite realizar una declaración conjunta. Eso es. Ez badago beste alderarik? Eskerrik asko. Bai. Bai, erreforma fiskalaren ondorioz, deklarazio egiterakoan, izan dituzuten kontsultetan zalantza edo arazo gehienak ze alderdik sortu duen jakingo nuke? Ez dakit etxe bizitzaren inguruan edo zalantza gehien zertan nabaritu da edo galdera gehien edo dena junda? Nik uste orokorra izan dela, gai ezberdinetan zalantzak egon dira, eta zaten genuen bezala telefono gehiak beste batzuetan, baino gehiago izan dira. Eta egia da ere gukure informazio webean jarrita genukan informazioa desplegabele moduan eta danak lagundu duela, baina azkenean zergadunak ere zalantzak ditu, nola frogatu kenkari edo bari ezberdinak, edo bere kasu konkretuan, araudian nola txertatzen den, bere kasu konkretu araudian nola txertatu, eta horrelako kuestio asko egon dira. Baina, jarri dizuten notaren arabera nabaritzen da ondo jundala, ez? Bai. Listo. Oso ondo, eskerrik asko.